bargarri espada, ezein barre, mesedez, bestela, nik txistetxarot kontetan bot, tasuik barreiten bozuen nik pentsaukot ona dala. Eta seksuekin beberdina pastan da, fijiruten bozu besti pentsauko dau ona dala. Historikoki Euskaldunok beti zen gara oso traketxak bai sexuan eta bai ligoteuen, ikusi zuen, japoniarrek zaurkien sokak eta itxesauien zibari. Euskaldunok sokakin iten gauen sokatira. Esto modurik mutil euskaldun bat dantzanateko, ez da dantzak iten. Badago sakar bat mutil euskaldun bateaz lidetia, baina zai haue. Neska euskaldun bateaz lidetie. Oda, ez ga, ezin da, oso hotzak. Euskaldun oso laldiketan du, behin batian loiotan, argumentue, tipo batek gure euskaketi eskontzako esautu berri dauen neska bati, zelako optimista, bai. Eta abesti oso ez, zelan galdetu pentsetan egon ostiet, eskek esatetzen ez. Aian llora, te onduan orko pon. Baina, euskaldunok bakigu gure penak irribargateaz disimuletan, abesten, triste bizi, naiz eta hilko ganitzoe. Euskal Gabon kantak entzunde, konturatuko sarie, euskaldunok asko jaten duela. Ardibita lau bildot, pitxarra hundi batez nesa, garrintxorta gaztaia kokua bete, eta gero esaten hau, gabon, daukarak ez daukara. Hori dara bat ipokotzu normala, emon biarrezetik, jope. Eta olentzerok sema jaten da. Olentzero guria, ezin dugu gase, gaur bertan jandizki, bua martxerri gazte, zai eskita solo, makina batez, baina zemat energia bida Parixo baraketak, bezez. Gainera, urtien gaua diken daulat, eta urte osoet, urtiek pentsinu gobera jeneskokan. Odara zina, baina, tipo hau umien idolu da ezta, baina segatik, tripontze bat da, kolesterola dauko hemen, alkoholikoa da beti ardau eraten, eta olentzero begigurri, gainera porreta, non harrapade, karrainori, barriro jaten. Zurriolako arkaitzetan, zurriolan segatik, mendixen bizi da, zenbatean egetan da donosti zentrismo ebezez. Aditu duguanian, Jesus jaio dela, lasterka etorri da berri emotera. Postenaz berri mun zauelako, baina jentiak izan zenak, Jesus. Eta, okulistia besteu posi kolentzerokin, eskutitzien ifintzian zu gurosula teleskopiue, eta karten zu, baloie. Eta iruarreiek berdin, Jesusei eruntzien urrie intxenzue eta mirra. Eta Mariak eta Josek eskatu zauien urrie intxenzue eta birra. Maria Andres izeneko atekin joen kaka. Eta Maria Andresan, korotza, zazpilibrata, bostoza. Kiloekin eta gramoekin esintzen nirri maik, eta jope, bai, kontuz zeiten dozuen abestixek ikustenen aurrien. Peio, loura noketa, jeneritzan odera. Hori, peio mesez, itxiosu ja baten oldotara, otxortan odan aldalako gehi itxiosu baten. Bai, kautileki ari nuiradi. Bai, mutiko ez natu oso, arrakitu dan begiratu da izen, mesedez, eta bestia hor. Bai, nauzia, argamada, ikitxotan galdeketan duzkuenien. Nauzitzen zeizeti gurozu. Bentsetan gaketan itzen, eta bakit, lehendakari. Ero bestela Nobelsari, ero bestela Eurovisioneko irabazle death metal abesti batekin, eta gaina Euskal Herrixen representetan. Gustavo izen espero, Gustavo espajatzuen niri bost. Ta laizter ikusiko gara barriro, lurrien zeruen ero infernuen. Hobeto infernuen zeruen baino, ze infernuen naz metalero eta bollera danak, así que asko sobeto.